Bueno, atzaldeon, xabilizaur, bai, ekitermiketin ator, eta, bueno, aritzek esan dabe moduan, jardunaldi honen helburua da, entzuten gauen, transizio energetiko hori, bueno, baserri eremutara, landa eremutara, purat hurbiltzia, ikustia norbanakook edo partikularrok, ze daukogun eiteko, eta, olatu horretan bebai zelan parte altu aldoun, pintzela batzuk bentzut jakin, bale? Orduan, hitz egingo gau teknologiaz, hitz egingo gau energiaz, hitz egingo gau gure kontsumo ohituren murrizketaz, bale? Apur bat, osotasunean, eta gero egongo da tartetxo bat, zuek eukileketzuen galderak, edo, gai honen inguruan, aurretik euki aldoun, iritziak edo partekatzeko, bale? Orduan, ze ulertzen dugu, ezta? Azkenean, transizio energetiko bat, izenak esaten dago moduan, da, eredu energetiko batetik, beste baterako, ibilbide hori, ez? Eta ibilbide horretan, oinarte, gaur egun, erregai fosilak euren pixu handixa euki daui, ez? Eta pixu horren baitan, euki dauna da, kanpoarekiko dependentzia bat, bai? Guk azkenean ez daukogu energiturri hori hemen, bertan, ez? Kanpotik ekarten gauen energia bat da. Bebai, horrek sortzen dauen ingurumen inpaktu bat, bez? Eta kanpoarekiko dependentzia. Eta horrek danak, zerikusia dauko koste energetiko baten, ez? Eta apur bat, oinarte, eredu horretan murgildu gare, edo horrek izan die oinarriak, ez? Batzuetan, erregai horren, presioa merkeagoa izan da, beste batzutan garestiagoa, baina gora bera horrek bebai, influentzietan dau gure, eguneroko bizitzan, bale? Orduan, transizioa da, hori, eredu aldaketa hori, ez? Azkenean, 2030 bidean, badauz, helburu batzuk bete beharrak, bez? Europati datozenak, eta, transizio horretan, eredu berri horretan, energia berriztagarriak, eta gure konsumuan kontrolak pixu handixa hartzen dau, bai? Alde batetik, energia berriztagarriak albidetzen dauelako energia sortzia era garbi baten, bai? Tokikoan tokiko energia bat da, ez? Eta tokiko ekonomia laguntzen dau sustatzen. Eta beste alde batetik, kanpoarekiko dependentzia hori murriztu iten dugu, eta sorkuntza era deszentraliza baten emuten da. Oinarte sorkuntza puntu jakin batzutan ematen da, zentral batzutan, daukogu zentral hidrauliko batzuk, daukogu zentral gasesko zentral batzuk, daukogu nuklearra, eta hori danak, energia hori garraiatzen da, kontsumitzen da lekuraino. Oin eredu aldaketa horretan, energian deszentralizazioa bat emuten da, bai? Azkenean, energia kontsumitzen da lekuan, bertan sortzeko aukera hori dau. Eta horrek azkenean, ingurumenan inpaktu positiboa dauko. Hori, ideia moduan. Antzuola mouko herri batera zuzentzen bagara, argi dauena da, antzuola baten, ez dala egon, azpiegitura energetiko ohiko hori ez da egon, ez? Azkenean, gaz natural oditeririk ez dau, eta horrek, inpaktu bat sortzen dau, olako, herri baten, transizio hori ordenatzeko orduan. Azken batean, limitazio batzuk dauzko horrek, olako azpiegiturak ez eukitzea, energia iturri batzutarako sarrera, kostu energetikoen, normalian, gaz naturalekiko gaur egun dauen aukera garestiagoa da, eta, horrek sortzen da, bertako baserri, familietan, olako limitazio batzuk, Eta gero, gaiakin zuzenian sartu aurretik, gustoko jaten, parentesi bat eitia, ez? Eta
ikustia guk kontsumitzen gauen energia, bai, bi euskarritan pivotatzen dauela. Bat da, instalazioen errendimentua, bai, azkenean relazio bat dau, bai, gure konsumoa dau relazionauta, gure instalazioek zelako kapazitatea daukien energia sortzeko eta energia galerak ekiditzeko, eta bestalde batetik, gure baserri etxetako inguratzaileak bai, inguratzaileak da, azkenean, envolventia edo azala, bai, azkenean, fatxada guztiak, leio guztiak, teiatu danak, horrek be, gure energia konsumoan zerikusi handixa dauko. Bale? Ni beti esan lekeot, instalazio moduan, berokuntzako instalazioa moduan, eukilekeot Ferrari bat, errendimentu oso altuakin, baina gure etxe bizitzako inguratzaile hori ez bada egokia eta tramitantzia handiko inguratzaileak badauzkogu eta bero galera handiak badauzkogu, konsumoak bere horretan jarraituko dago, bai? Orduan, beti hitz egiten gau teknologiaz, errendimentuez, makinez, sorkuntzaz, baina kontutan eukibi gauena da, demandak, bai? Eta demanda hori da, gure inguratzaileak segun ze kalitatezkoa dan, demanda altuagoa edo txikina eukiko hau. Orduan, eukiko gau, transizio energetiko honetan, eukiko gau, hainbat alor nun gure kontsumoa hobetu, bai? Alde batetik, dau, gure etxetako edo baserritako inguratzailea, bai, aislamentuan, gure demanda, alik gerotak txikina baiten bau, konsumoa be txikina bada, bai? Eta gure instalazioen errendimentua edo instalazio hobia hoa jarten badau, azkenean errendimentu hori altzau egiten dugu eta kontsumoa txikina bada, bai? Eta bi aldagaiek horrek daukie gure konsumoan eragin zuzena, bale? Eta gero dau, beste aldagai bat, eta gero eta importantzia gehiago dauko. Oindala urte batzuk, guk oituta o entzuten da, ezta? Azkenean, guk etxian bero daukoula eta lehiuak zabaltzen dugu. Bai? Hori da, azkenean, konsumoa teukitxia kontrol barik. Bale? Gaur egun ja hori gero eta gutxia gertatzen da, eta azkenean normatiba batzu daz, baina gurotena inzidu bai da, ez gauen bihar konsumo hori ekiditzian bebai konsumoa geizten dola. Bale? Eta hor be, zer egin handixa dau. Bai? Zelan erabiltzen duen guk energia eguneroko tasunean. Bai? Etxeko argi dana piztuta euki, edo ez euki, bai? Hor lan asko dau. Bale? Di adibide oso errezak, baina, bentzet hori helarazteko. Eta hor daz, 3 pilar nagusiak hor dauz, Bale? Eta gaurko, saio honetan, hitz egingo gau, bai, instalazioen inguruan, eta bebai, inguratzaileen inguruan, bale? Ja, teknologietara edo instalazioetara salto egin da, bai? Eta, jardunaldi honen baitan, ez? Energia berriztagarriak bultzatzeko teknologietan, bi talde banatzen dugu, ez? Batzuk die energia elektrikoa sortzen dauen instalazioak, bai? Geixau daz, baina, Eta bestalde batetik, generazio termikoa sortzen dauen instalazioak, bale? Elektrikoa dagozkionez, badaz, instalazio fotovoltaikoak, bai? Azkenean, panelen bitartez, energia elektrikoa sortzia, eta gero bebai, aerosorgailu txikiak, bai? Haizearen energiaz, elektrizitatea sortzia, bale? Gero, termikora salto egiten badau, daukogu, gaur egun, erregai konbentzionalak alde batera itxita, daukogu biomasa, bai? Biomasa azkenean, egurretik sortzen dan beroaren erabilera, edo egurra, edo, hemen gehixen bat egurra, peletak, eta gero faten bagara beste leku batzutara, beste elementu batzuk, ez? Eta gero bebai, bero pompak. Bero pompa, entzungo zinuten, aerotermia, geotermia, eta hor jarri dut,
beste elementu bat deitzen dotzatena da hibridazioa, bai? Eta bebai gaur egun bere indarra dauko. Gu gaur egun eukilekegu, adibidez, gasoiezko galdara bat, eta, bueno, hainbat aspektu tekniko gaitxik, edo erabilera gaitxik, edo oindala gutxi jarri hotelako, ba igual galdara hori guztiz kentzia ejat komeni. Ba bueno, badaz sistema hibriduak nun erabili aldoten adibidez gasoia berokuntzarako eta, bueno, eta aerotermia bat urbero sanitarioan dako, vale? Eta holako sistemak, bueno, ba ikusten die gero eta gehiago. Konpaginauta, adibidez, instalazio fotovoltaiko baten sorkuntza elektrikoakin, bai? Baina azkenian gurotena esan da, eta honekin gurotena esan da, daukogu teknologia pilo bat, bai? Ez dau gauza idealik, bai? Gauza kasuan kasuko aztertu bidie, eta bere aplikagarritasuna kasu horretara egokitu, bale? Hori apurtxo bat. Bueno, eguzki energi fotovoltaikoakin hasiko gara, bale? Jakingo zuen moduan, energia fotovoltaikoa azkenean da, eguzkian argixakin, panele batzutan islaituta, energia elektrikoa sortzia, bai? Eta gero hortik sortzen gau beste kontzeptu bat, baserri eta landa, bueno, eta gaur egun, arautegiak esaten dago moduan, bueno, dau autokontsumo eredu bat, bai? Azken batean da, guk sortzen gauen energia elektriko hori, guk kontsumitzia momentu berian, bale? 2008an zauen eredu bat, zala eguzki panelen bitate sortzen zan energia saldu iten zan zarera, bai? Primauta zauen, eta bueno, hor zauzen oinarri berezi batzuk, gaur egun hori ez dauz existitzen, eta existitzen dagoen eredua da autokontsumoana, bai? Guk sortzen gauen energia elektriko hori, guk kontsumitzen dugu, edo partekatu iten dugu. Eta era horretan sortzen die bi sistema. Bada norbanakoa, hau da individuala, nik daukot nire teiatua sortzen dut energia eta nik kontsumitzen dut, edo partekatua, edo kolektibo bat, etxe bizitza bat baino gehiago dauzen eraikinetan sortzen dan energia, bueno, paneletatik sortzen dan energia hori partekatzeko hainbat kontsumitzaileen artean, bale? Bi modelo desberdin dauz. Apur bat ulertzeko zelan funtzionatzen dagoen energia fotovoltaikoan sorkuntza, biltegiratzeak, autokontsumitzen den energia eta sarera injektatzen den energia, bale? Hau geixen badau zuzenduta lehengoko instalazio moeta horretara, bai, individualetara, norbanakotara. Azken batean, daukogu panel fotovoltaiko bat, nun konektatzen da inbertsora batera, honek egokitzen dago energia elektrikoa sareko tentsio eta frekuentzi batera, eta konektatzen da etxeko kuadro elektriko orokorrera, bai? Era berian, kuadro elektriko hori dau kanpoko sariakin konektauta, bale? Orduan, sortzen dan energia, bai, paneletatik sortzen dan energia dana, bideratzen da etxeetara, etxeko konsumotara, eta konsumo hori asetzen bada, bideratzen da, injektatzen da sare elektriko orokorrien, bale? Hori gertatzen da, ez badaukogu bateriarik. Bateria azkenean da, energia elektriko sobrante hori kanpora injektatu biharrian guk gordetzen dugu eta erabiltzen dugu eguzkia orduetatik kanpora. Eguzki orduetatik kanpora bateriak betetaz badauzkou, erabiliten dugu. Eta hori, holako kurba baten ikusten da, ez? Ikusten dugu urdinez egun bateko sorkuntza, goizeko 10 erditatik atzaldeko 6 arte,
eguneko, egun erdixen, bai, sorkuntza tamaina da ondixena, bai, eta linea gorri honez dau irudikatuta etxeko kontsumua. Orduan, ikusten duna da, ordu honetan, erdiko orduetan, daukogula generazio sorkuntza geixau konsumoa baino. Orduan, energia hori injektau biharrian sarera, iten duna da baterietan gorde. Eta hemen ikusten da bateria, la rosas ikusten da zelan bateria doian kargatzen. Vale? Gero, berrizbe gabeko konsumoetan erabili alizeteko. Eta horrekin, lortzen gauena da, gure autokonsumo maila haunditzia. Vale? Zepazetan da, daukogu kobertura haundixaua. Guk sortzen gauen energiatik, eguzkitik sortzen gauen energia, gehiago aprobetxatzen du gure kontsumo mailan. Bestalde, ikusten bagau instalazio bat bateria barik, sortzen duen energia dau urdinez, asetzen duen kontsumoa linea da gorriz, bai, eta hemen area honeik, urdinez jarraitzen dauienak, horrek ez dugu asetu gure konsumoa, etxekoa. Orduan, hori injekteuko zan sarera, eta horregaitik lortuko gauen konpensazio ekonomiko bat. Baina guri interesetan jakuna da, instalazio fotovoltaiko bat egotia. Dimensionauta gure beharren arabera eta ez eukitxia estedente larrei. Bai, guk eukitzeko magau sobredimensionauta instalazio bat, sortuko dago estedente mordo bat, eta hori ez dugu aprobetxauko ekonomikamente ez da izango rentablia. Vale? Horregaitik hemen ikusten dozue. Hau da, faktura simulazio bat, daukogu faktura bat, ez dakit ezautzen dozuen, baina daukogu kontratauta potentzia bat, termino potentzia bat, hori da, gure etxe bizitzak daukona kontratauta energi sarrera moduan, gure kapasitatea, bai, kanala, noiz edo behin salto injuzku, hori da, guk eskatu gotzaula saretik potentzia geixau, daukoguna baino kontratauta, orduan salto iten da, bai, kanala, ez daukogu baina handisa. Gero daukogu kontsumoa bera, bai, eta gero daukogu impostuak. Instalazio fotovoltaikoa jarten gauen enean, lehengo eta behin, ze lortzen gau, kontsumoa geiztia, porque eguzki ordutan, ja konsumo hori geratzen da, generazioakin albideratuta, bai, hemen ikusten da, lehen konsumiruten gauena puntan 55, oin da 13, lehen 55, oin da 10, lehen da 20 izana, bai, 3 tramotan, egun da 8, eta hor, aurrezpen bat sortu duzko instalazioak. Baina, sartzen da bebai beste kontzeptu bat, dala konpensazioa. Hau da, guk momentu baten energia bat injektau dauzarian, eta jaso dugu ekonomikamente, energia horren saltzeko edo konpensazio bat. Eta hortik dator gure fakturan aurrezpena. Mea guri, realmente interesetan jakuna da, alik eta energia gutxien konsumirutia saretik. Gure instalazioan aprobetxamentu maksimoa euki degun. Eta hori lortzen da, gure konsumoak, guk instalazio fotovoltaikoa eta daukunean, gure konsumoak sorkuntza kurba horren inguruan konzentrauta. Eta hori da, gure energia erabila hobetzia. Adibidez, labadorak programatzia ordu horreitan. Lagia sabe, bai, holako erabilerak hor konzentratzia, bale? Eta holan gure autokonsumo maila be, handi xau izango da. Zeuki bida kontutan instalazio bat dimensionatzeko orduan. Alde batetik, gure faktura elektrikoa, bai, esan dutzuet, ezin gauela dimensionau instalazio bat, sobredimensionau, azkenean, errentagarritasun ekonomikoa bek galdu iten duelako eta egongo itzelako esa aprobetxetan sortzen gauen energia. Orduan, hor esaten da ez, gure urteko konsumoan, 20% gainetik, hor daz, limite batzuk instalazio fotovoltaikoa dimensionatzeko. Gainera,
badakitzue diruz lagunduta dauzela aktuazio honek, eta ebek bebai, dala Euskal Erakundia, energianak, bebai limite batzu dauko instalazioak diruz laguntzeko orduan, eta limitazio batzu jartzen dau bebai dimensio aldetik. Zuk ezin dozuna egin da, nire konsumoa urtien 2000 bada, ezin dotin instalazio bat 4000 sortuko dauenak. Alde batetik, logikoki, ez naz egongo aprobetxetan energia hori, eta beste alde batetik ez jasoko diru laguntzak, bai, hori eurek limitauta daukielako. Beste alde batetik, eukibiok, ze potentzia daukogun kontratauta, kontutan, gure sarea, monofasikoa da, trifasikoa da, bai, gauza teknikoak, ze azalera daukogun erabilgarri, garrantzitsua da, teiatuan badoia, teiatuan ze azalera daukogun erabilgarri, orientazio batekin, itzalik dauzen edo ez, dano dakigu, orientazio honena dala hegoaldera begira, eta panelen graduak, 30 gradutan. Bakigu gure teiatuak, hori biltzen diela, 15 gradu, 20, 25, bueno, teknikoki, hobeto da galtzia inklinazioan gradu batzuk, eta bentzet teiatuarekiko paralelo jartia, bai, gero egon lehizkelako arazoak, isiak bela moduan eitia, eta abar, bale? Gurotena esan da, oinez gaitxezen geratu, bai, hegoaldera begira, 30 gradu, eta nera teiatuan, emutuotzat 30 gradu panelai, eta gero sortzen duzko arazo bat, aixie dauenean hori tiratu itzen duzkula, bale? Orduan, beste aspektu batzu bebeiratu bidela. Eta gero, itzalana bai, bueno, tximinixak edo sortu lehizken itzalak, jakin bihou, panel baten itzalak, itzaletan dauzen panelak, produzio galera bat daukola. Eta bebai, dimensionatzeko orduan, eukibio kontutan, bueno, etorkizunera begira, edo motzian, euki aldogun energi behar berriak. Instalau bihar badagau aerotermia bat, termoelektriko bat, o kotxe elektriko bat erosibiot eta rekarga puntu bat, azkenean, elektrikamente egon lehizken behar berriak bebai kontutan eukitzia komeni da. Gero, instalazio partekatuak, haunek die irudiak antzulan indako instalazio partekatu batzuk. Orokorrian, instalazio honek, bueno, etxe bizitza eraikinetan koteiatutan jarten da, eta hemen ikusten dozuen moduan, dau, instalazio bakarra erabiltzaile ero kontsumitzaile danondako, instalazio honek sortzen dauen energia kontagailu berri baten kontabilizetan da, deitzen dut hau eguzki kontagailua, eta hano dakigu, bakoitzak gure etxian daukogula kontagailu bat, eta kontagailu horrek dauko matrikula bat. Orduan, era digital baten, instalazio fotovoltaikoak sortzen dauen energia eta kontabilizetan dana eguzki kontagailu horretan, eta gure kontsumoko kontagailua, balantze bat egiten da. Azken batean, instalazio fotovoltaiko horren erabiltzaileok eukiko gau sortzen dan energian repartu bat, hau da, 5 bizilagunek parte hartzen bagau instalazio baten, instalazio eta zatiketa ekitatibo bat itzen bagau, instalazio fotovoltaiko horren sorkuntzan 20% niria izango da, beste batena, eta sorkuntza horrek dauko etiketa bat, niriak eukiko dau etiketa bat. Eta ni daukot alde batetik sorkuntza bat, daukot kontsumo bat, eta hor balantze bat egiten duzkue, eta hori gero fakturan reflejatzen da. Lehen, azaldu duten termino berdinetan. Instalazio partekatutan, ez da erunbider kablerik etxe bakoitzera, ez ezebez, azken batean, kontagailuak zentralizatuta da zen lekuan beste kontailua jartzen da, eta bertan kontabilizauta, eta gero, digitalmente, iten da balantze hori. Izan leike, partekatzia eraikin berdinean, edo izan leike instalazioa eraikin batenein, eta
2 kilometroko distantzia baten dausen kontsumitzaileekin partekatu. Vale? Hori beha albidetzen dau. Normatibak. Oin, gure da normatiba hori zabaldu, bai, distantzia horrek lusatu, baina oingoz hori dau. Vale? Eta hori da instalazio kolektibo baten kontzeptua. Ze pasaten da? Azken batean, ekonomikoki instalazio kolektibo bat, errentagarriagoa da, hobeto urteten dau. Azkenean, parte hartzea handiagoa dau, inbertsioa ez da haina handixa, bai, kasu honetan bateriak ez die jartzen, bai, konsumoa era zuzen baten ematen da, eta eukibezuena kontutan da, baterixak jarten estien instalazioetan, bai, gutxi gora bera, gure konsumoan, euneko 50 bat edo alda instalazio fotovoltaikoakin asetu. Gero, bueno, hitz egin dut baterixena bebai, igual gero galdetuko estazue, baina baterixa da elementu bat instalazio fotovoltaikoetan, inbertsio handixa behar dauena, bale? Orduan, gaur egun, orokorrian, baterixak jartzen dituztenak diez diru laguntza bat daukielako eskura, bai? Baterixak diruz lagunduta gondie, eta orduan bai urteten dago errentagarria. Bestelan, bueno, saia da, bateria baten kostua diru laguntza barik justifikatzia alde ekonomikotik behintzet, bale? Ezaugarriei begiratuta, panelak, bale? Gaur egun, panel efizientiak dauzkou, eta panel bat aukeratzeko orduan, ez da ikusten gauza handik, bale? Begiratu bida, alde batetik, panel horrek ze efizientzia daukien, bai? Panel on bat, ja ibiliko da efizientzia baten, euneko 21-22, begiratu bida bebai, ze garantia daukan produktuan, eta begiratu bida bebai, ze garantia daukan produkzioan. Bai, die 3 aldagai, garrantzitsua diezena panel bat aukeratzeko orduan. Bai, azken batean panel batek emuten duzku, kasi, gaur egungo panel batek, produktuan emuten duzku 15 urteko garantia bat errez, eta produzioan euneko 80ra, 30 bat urte, bebai emuten daue. Bale? Eta efizientzia maila, euneko 21, 22, hor da bitz. Bale? Eta inbertsoretan be, berdin. Eta garrantzitsua bebai, estruktura. Bai? Estruktura izeten da, gure bezeruen edo gauza galdatzen dauiena, ezta? Azken batean, estruktura jartzeko postura ezberdinak dauz, eukibio una kontutan, alde batetik, estrukturiak berak, bai, normalian aluminiozkoak diez, eta dieuz daudanetik merkauan, bai, baina eukibio kontutan, estrukturak berak daukon, aluminiozko perfilan espesoriak, bai, asko da oso finak, eta horrek isiak eruteko horrezkoa daukie. Beste baldetik, zelan egiten duen anklajiak, bai, hemen ikusten dozue, salbate jaba da, hemen ez dau perforazioik, tejan, baina bai dau pinzamentu bat, bale? Sistema honek barillanak perforau egiten dauteja, eta gero, kubiertako, egurrera edo hormigoira zulua egin da, bertan anklatzen da, bai? Printzipioz, dauko desabantaia bat, tejia perforau bidala, beti tejan goiko aldia zulatu berri ziten da, bai? Uran kanala libre itxita, baina gero geratzen da oso gogor, bale? Eta gero egoten dien, kubierta planotan, erabiltzen den sistemak ez dauen hain behar da zulatu, bai, hor egoten da azkenean tela asfaltikoak eta egoten die, orduan inbierri ziten dena da lastrau, bale? Horren inguruan, bale? Instalazio fotovoltaikoen inguruan, azkenean,
gaurko jardunaldi honetan hitz egingo instalazio fotovoltaikoen inguruan, bero bonben inguruan, biomasan inguruan, gero birgaitzian inguruan bai pinzela batzuk emungo, diru laguntzen inguruan bai hitz egingo, orduan, asko ez luzatzeko, bai, guazen geratzen, gauza, nagusiekin edo interesantienekin. Bero bomba aerotermikoa, bai, edo geotermikoa. Azkenean, ez dakit danok ezautuko gauen zer dan bero bomba bat, baina badakigu zer dan kaldera konbentzional bat, bai, gasana, gasoilana, eta kaldara batek kontsumiruten badau, eta geratu zaitxezi horrekin, kilobatio bat energia emuten duzku 0,9 kilobatio energia termikoa, bale? Relazioa da. Bat konsumiru 0,9 emun. Bai? Bero bonben teknologiak zertan hobetzen dau hau. Konsumiruten dau kilobatio ordu elektriko, eta emuten duzku 3 edo 4 termiko. Bale? Segun eta bero bomba, nun dauen instalauta, ze ezaugarri dituen, bai, klimatologiak bebai, zerikusia handia dauko, eta hori da funtzionamentu edo bentaja nagusiena. Bale? Eta hori zelan lortzen dau, azkenean ziklo frigorifiko baten bitxartez. Dauko, evaporadore bat, kompresore bat, kondensadore bat, bai? Eta azkenean, ziklo frigorifikoa errefrigerantean zirkulazio baten oinarritzen da, bai? Eta, ez dut esplikauko ziklo frigorifikoa, bai? Baina, hor dau bere oinarria, eta evaporadoriak nundik hartzen dau berua? Hartzen dau airetik, olurretik edo uretatik, bai? Airetik hartzen dauenean berua da aerotermia bat, deitzen jako, bai, aerotermia da, beroa airetik hartzen dau, eta gero, etxian ura berotzen duzku, bai? Eta geotermia bat da, beroa lurretik hartzen dau, eta etxian beroa ematen duzku, bale? Bero termikoa. Eta hori da, bero bomba baten funtzionamentua, bale? Zer abantaia, desabantaia dau sistema konbentzional batekin, bale? Aerotermia, geotermia, bai, esan dut bero bomban oinarritzen diela, eta sistema konbentzionala. Azkenean aerotermiak kanpo airetik hartzen dau energia, eraginkortasun oso handia dauko, hasierako kostua, inbertsioa, teknologia konbentzional batekin konparatuta altuagoa da, bai, ertaina moduan jarriko, bai, 3 nivel, baxua, ertaina altua, klima eragina, kanpoko temperaturan araberakoa, aerotermia batek hobeto funtzionatzen dau kostaldian, Gasteiz moduko klima baten, edo klima hotz baten baino, bale? Azkenean, temperaturak dielako erregularrauak. Eta mantentze lanak, baxua dauko, bai? Geotermia batekin alderatuta, geotermia baten inbertsioa altua da, baina rendimentua zeozer altuagoa dauko aerotermia batekin konparauta baino. Bai? Eta ez dau, hainbeste, kanpoko klima ero airiaren menpe. Bai? Lurreko temperatura regularragoa dalako, eta horrek eragiten dutza, bere rendimentuan. Eta alderatzen badou, erregai konbentzional batekin, badakigu, ez? Azkenean, eragina kliman, altuagoa dauko, CO2 isurpena handixagoakin, hasierako kostua oso baxua, baina rendimentua baxua. Bale? Horre di apur bat, sistema ezberdinen arteko desberdintasunak. Bale? Aerotermia bat, gaur egun, bai, konstruiruten dan, eraikin berriek, kasi sistema honek ekarten dauie hasieratik, bale? Segun eta ze moduko eraikuntzak dien, bai? Baina azkenean normatibak horretara bultzatzen dau. Orduan, baina jarten bagareko etxe bizitza existente baten, bai? Orduan, olako sistema bat txertatzeko orduan,
bai, teknikoki gauzak ondo behiratu bide, bai. Aerotermia, geotermia moduko instalazio batek eiten daulan temperatura baxuko emisoriekin. Emisoriak, azkenean die, radiadorak, zoru radiante bat, fankoil bat, bai? Eta temperatura baxuko emisoriak die, zoru radiante bat edo fankoil bat. Bai? Radiadore bat da, izango zen, guk ezagutzen duguna da, temperatura altuko emisore bat. Eta berez, bero bomba bat dau horretarako prestatuta, bai? Bueno, on ja evoluzioak egon die, eta, bueno, hobetu indie makina honek, ez? Baina berez, euren ideala da hori, zoru radiante bat edo fankoia. Claro, gure baserri baten, etxe bizitza baten, segurazki, topauko gare radiadoriakin. Orduan, olako sistema baten, ondo behiratu bida, tuberisak zelako sekzioa daukien, radiadoriak zelako azalera daukien, alako sistema bat txertatzeko orduan. Vale? Ikusi bida bebai, zenba daukogun kontratauta, trifasikoa, monofasikoa dan, azken batean gabitzen aitzen da gure sistema elektrikoai beste ekipo bat, potentzia altuko ekipoa sartzia, eta begiratu bida, sare elektrikoa bebai horretarako prestatuta dauen. Bai, egon die kasuak, altu dauzen azkenengo baserri horreitan, heltzen dan sarian sekzioa gaitik, olako ekipo bat instalau eta ez ibiltzia, ez? Era zuzen baten, bale? Eta olako arazotxuak egoten dio, orduan hori dana begiratu inberri zeten da, bale? Bale, eta gero, garrantzitsua makina, bera. Bai, esan dugu instalazioa, ze emisore daukogun, zelako sekzioa daukogun, kontratatu daukogun potentzia, sare elektrikoak, horrek dana, baina makina bat aukeratzeko orduan, begiratu bihau, ze refrigerantekin lan iten dauen, ontsen modan dau, R280, bai, temperatura altuan aldauelako oinarte egonda R32, bai, bakoitza bere ezaugarriekin, baina makinak bere fitxa karakteristikotan esaten duzkue. Segun eta zein dan kanpoko egoera edo ura ze temperaturatan gure gauen gure etxe bizitza barruan, makina horrek ze ezaugarri edo zer rendimentu eukiko dauen. Eta hori komeni izaten da konparatzia olako makina bat aukeratzeko orduan. Bale? Hori dana behiratu inberri izaten da. Biomasan kasuan, biomasa da sistema bat gertuko haua, bai, ezagutu aldou betidanik, azkenean zuegurra, bai, betiko ekonomikak, betiko subajuak, baina, bueno, teknologiak azkenengo urteetan, badoia urte batzuk, evoluzioa hauen dau, eta dauzkogu makinak, errendimentu altu hauekuak, bale? Lehengo subajutan, baki gertatzen zen, boteten gauen egurra, eta egur horrek emun aldauen beruan zati handi bat, tximini zati baten zen. Bai? Eta ez uzkuna albidetzen, gu berotu algauen leku horretara zuzentzia. Bale? Orduan, biomasak ze onurak, ez? Dakartzan beste sistema batzukiko, ero ze desabantaia. Esan dugu, ez? Pelet moduan, egur moduan, astilla moduan, bere rendimentua, hor dago, ez? Ertaina handixa, izan lehike, ez dauko errendimentu bat aerotermia, geotermia bat modukoa, baina CO2 xurketa neutro moduan kontsidatuta da biomasa, hori da, bere abantaia bat, gero ikusiko zetan, eta baina daukona da, hori ez, mantentze lana, ez? Azkenean, biomasa sistema simpletan igual esain beste, baina ja komplikau iten garenean, usiluak da zenean, silo bat daukogunean, mantentze lana, kasi bihurtzen da, ez egunerokotasunekoa, baina kasi
aztian eta hilean inezkero, olako sistemak garbi mantenu bidie, errautzak beba izainduin bidie, etorkizunean, sistema hori eukitzeko ibilbide luze bat. Bai, eta hori dauko. Biomasak daukona da hori, ez? Azkenean hor sortzen dien, inpureza horreik, erabilera bat emun bijatie edo garbitxasun bat emun bijakoi sistema honei. Gaur egun, baserri bat berotzeko sistemak, bierri zeten dau lekua, hemen irudikatu dau, lekua, ez? Azkenean bier dau silo bat, nun zelabaitz akumulau materiala eta autonomia batekin lan eiteko. Kasu hontan, peletera zuzenduta, gero daz galdarak danetarik. Oituta bagaz egurra eukitxera eta egurra mostera eta kargetara, daz beste galdara moeta batzuk. Baina faten bagare apur bat sistema automatikotara, jafan bigare silo batzutara, eduki batekin, autonomia batekin, leku batekin, eta horrek dakarren danakin. Eta gaur egungo makina aurreratuenak, ekartzen dotzue oxigenoan kontrola, beste arazo bat izan da hemen sortzen dan zuak ez eukitxia rebokia eta silorutz joatia, olako neurri asko dauz, Eta azkenean, egurrakin egurra erregai moduan eukitxia, badakigu, zeintzu dien bere abantaiak eta desabantaiak. Baina, gure notzuen esan, asko evoluzionau dau. Egisa esan, guk merkauan gabitzela eta holan, ez dou ondiokan asko, ez dou biomasa asko entzuten, gehiago entzuten da, aerotermia bat, geotermia bat, instalazio fotovoltaikoak, eta hor dau, nik ustot hori egurroa erabiltzia eta gestionatzia eta leku hori eta uste dugu apurua galtzen doiela. Bueno, teknologia zitzein dugu, rekarga puntuak. Kambio. Azkenian, honei be, lekutxo bat inbihotzaun gaur, gero eta puntu rekarga gehiago jarten dielako, gero eta kotxe elektriko gehiago ikusten dielako, eta, eragin bat daukolako, eragin bat dauko, gure etxietan, baserrietan jartia olako puntu bat, gure konsumo elektrikoan bebai eragin bat dauko. Konsumoa altuitu iten da. Rekarga puntuak nora zuzenduta dauzen, gehien bat, gaur egun garajia daukien etxien dako. Nik dukileko kotxia, baina ez badauko garajerik, gaur egun ez dau infrastruktura nahikoa, nik kanpoan egunerokotasun horretan olako kotxe bat kargau ahal izeteko. Zein da, apura jarraitzen dan filosofia edo ez, esaten dabe, autosaltzaileek esaten dabe ez, kotxe termikoa dabilela geratzen, igual, ibilbide luzietarako ez, eta kotxe elektrikoa dabilela hartzen leku bat, egunerokotasuneko erabilerarako. Egisa esan, utxi gora bera, kotxe termiko bat, elektriko batetik alderatuz, ekonomikoki kilometroak begiratuta, igual, kostia 5 aldiz gutxi hau da. Koste kilometrotara erunda. Gero, inbertsioa daneti dau. Kotxe elektriko daneti dau. Eta gero eta gehiago ikusiko zue, kotxe arraruak. Ez betiko markak, inoke beste marka batzuk ikusten die. Orduan, gehien bat, zeibilgailu moeta daukogu, badau, elektrikoa 100% dauzenak, eta edo hibriduak.
Elektrikoak dabitzor, 150, 400 kilometro autonomian edo handixauak. Bai? Edo oin autonomia lusatzen dabitz. Eta hibrido entxufagarriak hori da, azkenean dau, termikoa gehi elektrikoa, bai? Daukien kotxiak. Elektrikoan gutxi gora bera 60 kilometro iten dauie. Vale? Eta horrek gero eta gehiago ikusten die, bai? Orduan, kotxe elektriko bat edo hibrido bat kargatzeko, bai? Hiru karga, realmente die lau, baina lau karga puntu ezberdin dauz. Bat da, ez da kotxe hau, hau da patinete, bizikleta, zelan kargatzen daun, bai, entxufe normal batekin, vale? Gero daukogu, bigarren puntua izango zan, hau normalian itxendot ekarten dizut aparatuak, baina gaur ez dut ekarri. Orduan, imaginaos haitxezie, entxufe normal bat, adaptadoria, bai, hause. Eta gero kotxiai, entxufetan dotzat, bale? Eta hau izango zen, bigarren puntua. Hau zeitzen da, hau izaten da, kanpora goia zenean, daukogunean kotxe elektriko bat, eta entxufeatzen dut, entxufe normal batera, zatejako, karga konbenzion, ocasional, bale? Eta gero, dau, hirugarren karga postura bat, dala guk ezautzen daun kargagailua. Bai? Hauxe. Kargagailu hau, dauko gure garajian, gure etxian, eta honek, albidetzen duzku, kargatzia kotxe elektrikoa potentzia altu hauian. Lehengoko bi moduak kargatzen du kotxia potentzia bajuan, 2 kilovatio inguru, bai, horrek, eukitzen magau bateria bat, 20 kilovatiotakoa, bieko zauen 10 ordu kargatzeko, eta hirugarren modu honetan, aldo bateriak kargau, 3, 4, 5, 6, 7 kilovatiotan. Depende, gure kotxiak zelako kargadora internua daukon. Bai? Hau da, kanpoan daukogu kargagatzaile bat, alternan kargatzen dauena kotxia, baina dano dakigu kotxian baterisak diesela kontinuan. Orduan, gure kotxiak, bai, elektrikoak, daukie beste kargagailu bat barruan. Eta kargagailu horrek dauko lan potentzia nominal bat. Ze pasetan da? Guk kanpoko kargagailu eukilik egu alduzku emun 7 kilovatio, baina gure kotxekuan maksimoa izeten bada 3, 3 kargauko dauela. Bale? Gu pantzaten dut, daukogula torre bat, 20 kilovatiotan aldauena kargau, baina kotxian daukie limitazio bat. Bai? Orduan, 3 kilovatiotan kargauko zauen. Eta laugarren postura bat zer da? Karga superrapida horrek entzun dozuenak. Horrek ja, hasieratik kontinuan ematen daue potentzia dana, eta pasatzen daue kotxeko kargadoria, eta ja, potentzia altuan kargatzen daue. Hau da, hemendik nik bidaia bat inbior bat Madrilera eta Burgosen geratu eta karga rapido bat ordu betian, ordu erdixan, kotxia kargauta daukot. Bale? Lau modu daz, segun eta ze potentziatan kargau nahi duen kotxia eta ze modu elektrikotan. Bale? Ze eskema topatzen duen. Bale? Hau eskemi izango zen, nik etxe bizitza bat daukot, baserri bat, nire kontsumo bat, eta nire, hau da kontadoria, nire kuadro elektrikoa, eta nire kuadro elektrikotik sartzen dut beste linea bat nire kotxia kargatzeko. Erreza. Bale? Nire baserria, nire kuadro elektrikoa, ahalbidetzen dut nire kuadro elektriko hori nire kotxia kargatzeko, eta punto. Beste gauza, ze pasauleike, eukileke hotela bizialnaz eraikin baten, pisu desberdinaz, etxe bizitza desberdinaz, eta azpixan doko garajea. Nik eraikin horretan, nire etxe bizitza badaukot, eukikot nire kontagailu bat.
kontsumitzailea. Ba, arautegiak, ahalbidetzen duzta, nire kontagailu horretatik, etxe bizitzara doian linea horretatik, beste linea bat ataratzia, eta garaje komunian jartzia kargagailu bat. Tiratzen dauenak nire kontagailu kontsumitzen duten kontagailutik. Vale? Beste aukera bat izeleke, eukileko garajea, eraikin baten, nun ez daukoten etxe bizitza. Orduan, jarri bierkot, nire karga puntuan dako kontagailu propio bat. Jarriko kontagailu propio bat, karga puntu horren dako. Vale? Eta gero ja, honek di ja, eraikinak nun dausen erabiltzaile desberdinak, zentro komerzialak, bolako eraikin desberdinak, nun ja dausen linea eta kontagailu bat puntu rekarga desberdinen dako. Vale? Eta hori, igual, etorkizun baten modelo honetara zabalduko die, baina ikusiko. Porque oin de repente, 200 plazako garaje baten, azten bagare danok jarten puntu bat, teknikamente ez daulekurik, eta, fizikamente ez daulekurik, eta teknikoki igual, sarian be arazoak eukilik egu. Orduan, ikusten da, etorkizunean, olako implantazio masibotan, erabiliko dan eskema antzerako zehozer izango da. Kontagailu bat erabiltzaile da nondako, eta kontagailu horrek kontabilizetan dauen konsumuan repartua inbier izango da. Lehen esan dotzuten, erakutsi dututen eredua instalazio fotovoltaiko kolektibo baten, sorkuntza kolektibo baten, kontagailu solar batek kontabilizetzen dau sorkuntza dan eta gero repartu egiten da. Hemen be, antzerako zehozer pasauko da. Vale? Bueno, hitz egin dugu teknologia ezberdinez, baina lehen hasieran esan dugu moduan, oso garrantzitsua da gure etxe bizitza zelan aislauta dauen, isolatuta dauen. Isolamendu egoki batekin, lortuko gauena da demanda jaistia. Eta holan, instalazioak inbida hobien lana, konfort edo sorkuntza maila batera heltzeko, ez da izan bierko baina altua. Isolamendu teknika desberdina daz. Alde batetik inguratzailea edo teiatua, eta beste alde batetik garrantzitsua lehiuak. Lehiuak diez, puntu ahul bat gure etxe bizitzetan. Teknika bat, eta hemen agertzen da ez, ezin gauenean eraikin bat fatxada aldetik, kanpo aldetik isolatu, arau badauelako, teknikamente ezin dalako, aldouna da isolamendua barruka aldetik sartu, trasdos hau, aislamentuakin, eta horrekin lortzen duena da, aislamentua hobetzia. Beste alde batetik, barruko lekua apur bat jaten duzku. Hemen ikusten dugu moduan, aktuazioa kostu aldetik ez dau suposatzen kostu handirik, aurrezpen maila nahiko altua da, eta nahiko altua da, Beste aukera bat da, hormak badakigu daukiela aire ganbara bat barruan, fatxada gehienak, kanpokaldekoak, eta aire ganbara horretan, zelulosan bat, edo kortxo bat, edo injekta hau eskero, transmitantzia termikoa hobetzen dugu, eta bebai, ezetasun arazoak bebai hobetu lezkegu. Azkenean, aislatzen gauen enean, ezetasun arazoak bebai hobetzen die. Hobetu aldie, segun eta zelan egiten dien gauza. Eta gero ja, honek be ez dauko kostu handirik, eta bere impactua positiboa da. Bi, aktuazio honek ez dauiena ekiditzen da
dauzen puente termikoak, bai? Forjauak euki aldauen puente termikoak, edo beste batzuk. Eta gero ja, fanbiko gitzen, ezagutzen dugu, ez? Zate batera, azkenean, fatxadan aislamentua sartzea dela, edo fatxada ventilada, edo fatxada airestatu batera. Ja hor, impactua oso positiboa da, aurrezpena bebai, baina kostia bebai potentia izeten da. Bale, aktuazio honeina. Eta gero eukibiona kontutan hori, beira, bai, tipologia ezberdina da zena, dobliak, tripliak, leio bat, ondo jarritxa, bai, kaja persiana bat, ondo hartuta, bai, hobekuntza nabaria da, bai, gero, markuak badauko kalidade ezberdinikoak eta material ezberdinetakoak, egurra, PVC metalikoak, badakigu PVC oso aislantia dela, egurra bebai, eta metalikoai behiratu bihotzau hori ez, rotura de puente termiko daukon, edo ez. Vale? Eta, bueno, apur bat, dana osotasun baten, bai, komentatzen joan azena, osotasun baten, borobiltzeko, bueno, ekarri dut kasutxo bat, bai? Bueno, hau da baserri etxe bizitza bat, Aramaixon, eta aktuazioak inbarik, bueno, bain gauena da, simulau, zein izango zan bere kalifikazio energetikoa, bai? Kalifikazio energetikoa, azkenean, zenba konsumiruko zagoen kalefazioan, 467 kilobatio ordu metro karratu eta urteko, danok ezagutzen dugu eskala hau, bai? Gaur egun, bueno, elektrodomestikoez aparte, pneumatikoak daukie, gailu askok daukie efizientzia mailako eskalak, eta etxe bizitzak badaukie, ikusten dozuen nun kokatzen dan, bai, G baten, bueno, eskala horretan, maila basuenian, vale? Eta hor, ja, bere teiatuan aislamentua sartuta, aktuazio bat inda, fatxadan bebai aislamentua sartuta, trasdosauta, eta lehioak aldatuta, ja pasatzen gare E batera, bai? Eta aktuazio horrekin, adibidez, kalefazioan aurrezpena, euneko 35, 40 inguruan estimatzen da. Vale? Hori da, guk fangaren esaten aktuazio horrek ze impactu eukiko zauen. Vale? Faten bagare leku berdinean aretaratago, bai, ja, aktuazio inguratzailean aktuazio eukita kontutan, eta eukitzen bagau instalazioetan bebai kontutan, bai, adibidez, bero bomba aerotermiko bat txertatuta, baina fango gitzen kalifikazio bat A batera, bale? Eta aurrezpen oso altuakin, bale? Aktuazio honedanak eiteko, diru laguntzak, badaz. Vale, teknologiai begiratuta, bai, energia fotovoltaikoa, ibilgailu elektrikoan karga puntuak, ibilgailu elektrikoak erosteko, biomasa, aerotermia, horretarako ebek dauzko diru laguntzak, hoi momentuan itxita dauz fotovoltaikoena, biomasa, aerotermia, bai, itxita dauz, ibilgailu elektrikoena ondiokan urte bukara arte badau, vale? 2025an berriz egongo die, baina 2028lakoak ja itxita dauz, oindala hilabete, vale? Eta gero, birgaitzian diru laguntza, pilo badauz, lerro desberdinak dauz, partikularrentzako, birgaitze integralendako, eraginkortasuna hobetzeko orduan, bai? Hori, eukitzen bozu eso zer buruan, onena da, zura esan galdetzia, Debagoienako mankomunidadian daukie eurak lokala, bai, eta emuten daukie zerbitzua, diru laguntza eta informazioa zentzu honetan, bale? Eta, bueno, hoxe da.